Onenako playback lehiaketa irabazteko garrantzitsuena da playback lehiaketa dela. Orduan playback egin behar da. Baina bere, baloratzen da ere koreografia, dekorazioa, janskera eta puestan estena esaten dana. Ateratzea eta nola geratzen den koordinatuta, ez? Eta, ez dakit, nivela urtez urte igotzen ari da eta ez dakit zer espedu dugun aurten, izango da gauza harrigarri bat, nik uste.